500 baino gutxiago. 500 edo 500 baino gehiago. 7 kontzeptu esango dizkizuegu, eta zuen lana eremu egokian kokatzea izango da. Zuen trebeziaren arabera ere, 500 euro baino gutxiago edo gehiago bialdu izango ditugu, bihotzeko gaitzen ikerketara. Bueno, 500 baino gehiago ja seguro. Baina saia gaitezen alik eta gehien bialtzen. Ea bada, sare eta tesa alik eta gehien ere asmatzen ditugu. Bai, hau da lehenengo kontzeptua. Miluze, 500 baino gutxiago, 500 edo 500 baino gehiago. Pentsatu ondo erantzuna, Bale, pentsatuko dugu. Bai, ze ez da entzun inoiz. Programa honean zier. 500. 500. 500 esan duzu, Alexia jarriko dugu. Eta Goenkale, zenbat kapitulu bete ditu Goenkalek? 500 baino gutxiago, 500 edo 500 baino gehiago. 500 baino gehiago. Seguro? Mini, seguro? Super seguro. Eta zenbaten agertu zera zu, Auskalo, 1007. Txen, erantzun ematen nahi zati. Ez dakigu, galdera batein jot? Urte terdi. Ea, zenbat egun dira urte terdi? 500 egun baino gutxiago, 500 edo 500 baino gehiago. Bai. 500 baino gehiago. 500 baino gehiago. Sara, zenbat biztanle ditu Lapurdiko Sara herriak? 500 baino gutxiago, 500 ala 500 baino gehiago. Bosteun baino gehiago. Hala uste duzue, eta hala jarriko dugu. A ber, libra erdia. Zenbat gramo da libra erdia? Ai, duda... Libra zenbat? Ez da Libra erdia, eskatzen dugu, ez libra? Libra erdia, eta libra erdia, zenbat gramo da libra erdia? Bosteun baino gutxiago, Bai. Ez duzu, oso seguro esan, baino, hoxe erantzun duzu eta hortxe utziko dugu. Aizue, 3 euro. Eta datu zehatza eskatu behar dizugu. Zenbat peseta da zehazki 3 euro. Pesetak. 500 peseta baino gutxiago, 500 peseta ala 500 baino gehiago, 3 euro. Osea, 3 gehi. Egun dago gehi. 3 euro, da horretan artezta. Ez. 500 peseta baino gutxiago te dira, 500 ala 500 baino gehiago. Bai. Gehiago. 500 baino gehiago, ez? Ai, etxoin. Ai, ama, eski matematika... A ber... Beti esaten da 500 dela, Osea, 500 inguru, Baino, zehatza da? Gutxiago. Bosteun baino gutxiago. Osea, laragoita lan. Lan, hoi gero ikusiko dugu. Eta, ea, M, C, V eta bat. Zer da, 500 baino gutxiago, 500 ala 500 baino gehiago hori? 500 baino gehiago. Seguro? Bai. Bueno, 500 baino gehiago. Beno, Sara eta Tesa, gauza batzuk nahiko seguro esan dituzue, beste batzuk ez dakit hain garbi izan ditugu. Zenbakiak tartean daudenean beti gaizko. Jo, gainen ezin zein. Erdik hori oso seguro esan duzue. Miluzek 500. Bai, hori, bai. Goenkalenare bai, Bueno, Miluzerekin hasiko gara. Venga, eta 500. Izue, eguna daramakigu honen inguruan. 500, bete aldituk gaur, Miluze? Bai. Bai, haupagu, 500. Eta haupa zuek. Eta haupa zuek. Goenkalek, bai. 500 baino gehiago, seguro xamar esan duzue. Bai. Bai, noiztik, Sara adibidezu Goenkalen? Ni guen dela 8 urte. Ni, Goenkalek 16. Goenkalek 16, datorren urtarrilean 3.000 saio beteko ditu Goenkalek. Zorionak zuei, kerek asko. Ea. Urte terdi. Imagina, buelta eman dizkiozue, Zenbakiak tartean daudenean... Zenbakiak tartean daudenean, bai. Ez kaude orain. Bai, urte terdi, baina bai, 500 egun baino gehiago da, urte terdi. Bai. Hau baneskak, 595 egun, gehi 182 egun, berdin, 557 egun.
Bueno, eta urte bizurtetan? Droga, bat gehiago. Libra erdia. Hau, egia da, arategietara sartu. Eta aragia, libratan eskatu ezkeo mundu guztia behiratu iteizula. Bai, orain bai. Orain bai. Eta libra erdia. Bai, 500 gramo baino gutxiago, Bai, seguro? Bai! Kilo laurdena da. 250 gramo. Libra 500 gramo, ez? Hori da. 1.000 eta 200 euro ja lortu ditugu, eta 3 kontzeptu falta zaizkigu. Sara herria. Sara, egona, Sara? Inoiz, Sara? Bai. Zuere baita, Sara? Bai, eta zue iruditu zaizue 500 biztanle baino gehiago izango dituela. 500 ez da asko, ez? Herri ez da oso ondio, baina ere Igual zabal izango da, igual... 500 gutxi da. 500 baino biztanle gehiago alditzu Sarak? Bai. Bikain, Lapurdiko herriak 2.200 biztanle ditu, 89ko datuen arabera. MCVI, Tesa. Zarekin lotu da ez hori? Zenbaki erromatarrak. Zenbaki erromatarrekin. Gutxi gora bera, zenbat izan lehieken bai? 1.106. 1.106. Hori ote da? Bai! Ederto, 1.106. Zenbaki erromatarretan. 1.800 euro ja, gehitu dizkiogu markagailuari, eta azken erantzuna falta zeigu. Euroak bildu nahi ditugu, eta jendeak esaten doa, 6 euro 1.000 pesta. Ja, eta gola. Bai, baina zehazki Arenda, 88 izangoan. Beti 500 pesta, baina. Koma horrekin ibili gara bueltaka, Sara, eta zure ustez, geixo da. Gutxiago, alegia. 500 baino gutxiago, 500 baino gehiago, 500. 500 baino gutxiago alda 3 euro? Bihotzeko ikerketa, bihotzeko baitzen ikerketarako 3.240 eurei. Adi, 5.240 horiek agertuko direlako. Koek, 500 gora luze, plazterra da hemen egotia, gaboro zuetaz. Urregoan ere, 500 da balgarrenean, gutxo hondiak eta 1.000 eskerrago.